batean blokeoa amaitzea exigitzeko. Iragarri dutenez, protesta gehiago izango dira. Kaixo, eguerdion. Bizkaiko ostalaritzak berriro ere grebara joko du, oraingoan ekainaren 29an eta 30an Frantziako turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan, alegia. Lan hitzarmena berritzea exigitzen dute eta patronalaren blokeoaren aurrean lanuztea egingo dute. ELA, LAF, UGT eta Komisio Obrera sindikatuek deitu dute lanuztera. Bestetik, gaurkoa langileen ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon euren aldarrikapenen eta mobilizazioen berri emateko. Eskatzen dugu batik bat esertzea negoziatzen. Patronalari eskaini diogu formula ezberdinak KPIaren helburu hori lortzeko. Eta hala ere ez dago inolako kontraproposamenik. Egun horiek oso garrantzitsuak dira sektorearentzat, turra datorrelako gure herrialdera, eta espero dugu edo estimatzen da egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu, eta bai, egungo gara taldeak dauden ekipoetan, hoteletan, barkatu. Besteak beste, uste dugu aurreko grebak egiteak balio izan duela, ordura arte honen inguruko albisterik ez zeukana, enteratzeko eta hurbiltzeko, galdetzeko eta interesa adierazteko. Beraz bai, espero uste dugu, orain posizio hobeago baten gaudela. Eta Osakidetzak mai sektorialaren bilera bat deitu du gaur goizean sindikatuekin. Helburua zera da, azaltzea nola antolatuko diren udan lehen arretako zentroak eta etengabeko arretako guneak. Iazko urritik bileretara joan gabe zeuden ELA, LAF, SATSE, UGT eta Komisio Obrera sindikatuek. Baina honetara joan egin dira. Dena den, Osakidetzari eskatu diote, bileran euren eskaerak eztabaidatu eta aintzat hartzeko tartean garapen profesionalaren azken zirriborroa erretiratzeko eta transfusio zentroen auzia bideratzeko. Eta Jaurlaritzak zahar-etxeen dekretua berritu zuen atzo, baina ez du lortu eragileak asetzea. Senideen elkarteetako ordezkarien arabera, dekretua aurrekoaren antzekoa da. Egituten testuan badira aldaketak esaterako, zahar-etxeetako moduluek gehienez ere 25 egoiliarrekoak izan beharko dute. Arreta zuzena eskaintzen duten langileen ratioa 15% handituko da eta egoitza berriei ere jarri zaie muga. Izan ere, 150 egoiliar baino gehiago ezingo dituzte hartu. Eta azken orduko albistea dugu Javier Salutregi kazetaria hil egin dela, gaixotasun baten ondorioz. Egin egunkariko azken zuzendaria izan zen, Auzitegi Nazionalaren aginduz, 1998an kazeta itxi aurretik. Salutregik berak 2005an auzko epaiketan esan zuen 200 gizon armatuk itxi zutela egunkaria, han papera eta tinta besterik ez bazegoen ere. Preso sartu zuten eta 3 alditan bete zuen ia 8 urteko zigorra. 2015an geratu zen aske. Eta Donald Trumpek errugabetzat jo du bere burua Miamiko sekretupeko dokumentuen auzian. Atzo iluntzean heldu zen Trump Miamiko auzitegi federalera deklaratzera. Presidente ohia bere horretan mantendu zen. Errugabetzat jo zuen bere burua aderaziz dokumentu horiek bere etxean edukitzeko eskubide osoa zuela. Auzitegi federalaren 37 kargu leporatu dizkiote. Aske utzi dute kautelazko neurririk gabe. 10 errepublikanotik 8 uste dute Trumpen aurkako auziak interes politikoak dituela. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Bizkaiko ostalaritzak berriro ere grebara joko du oraingoan ekainaren 29an eta 30an Frantziako turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan, alegia. Lan hitzarmena berritzea exigitzen dute eta patronalaren blokeoren aurrean lanuztea egingo dute. ELA, LAF, UGT eta Komisio Obrera sindikatuek deitu dute lanuztera eta gaurkoan langileen ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon euren aldarrikapenen eta mobilizazioen berri emateko. Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29an eta 30an egun osoko lanuztera deitu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak.
Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek. Izan ere, 2020tik ituna berritu barik dago eta hori dela eta 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz. Horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Eta Osakidetzak mahai sektorialaren bilera bat deitu du gaur goizean sindikatuekin. Helburua zera da azaltzea nola antolatuko diren udan lehen arretako zentroak eta etengabeko arretako guneak. Iazko urritik bileretara joan gabe zeuden ELA, LAB, SATSE, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuak. Baina honetara joan egin dira. Dena den, Osakidetzari eskatu diote bileran euren eskaerak eztabaidatu eta aintzat hartzeko, tartean garapen profesionalaren azken zirriburroa erretiratzeko eta transfusio zentroen auzia bideratzeko. Osasun publikoa! Osasun publikoa! Zahar etxeetako langileek urteotan askotan azaldu dute ezinegoina ematen duten hartaren kalitatearengatik. Lan baldintzak hobetzeko eskatzen ari dira eta ratioetan ere aldaketak nahi dituzte argudiatuta orain ez dutela izaten aski astirik egoiliarrak ondo hartatzeko. Jaurlaritzaren dekretuaren albistearen harira ohar bat plazaratu du ELA sindikatuak. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorio senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakuak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean, eta zuzeneko harretako langileen ratioak 1,5 handituko dira. Horrez gain, gaueko harreta bermatzeko eta zaintza aringarriak hobetzeko irizpideak badira testu eraberrituan. Izan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan foru aldundien ardurapean daude ezaretzeak, baina herrialdetik herrialdera bada aldaketarik, baita egoitzetik egoitzara. Egun, gabeziak daudela gerikoa da eta horiei aurre egiteko asmoz dekretu berria ondu du lakuak. Baina eragileen ustez ez da nahikoa. Dekretuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die, eta 6 urte izango dituzte reforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du oraindik eraiki gabe daudenen eta egun sablek daudenen zentroen artean. Dagoeneko martxan dauden erresidentziek plazen muga ez dute errespetatu beharko. Aipatu bezala, eragileen ustez dekretua ez da nahikoa, hala babestu elkarteak dio aurrekoaren antzekoa dela. Era berean, Jaurlaritzak ez duela egoiliarren zenidengana jo testu hori ontzeko, edota gutxienez iritzea galdetzeko salatu du Bizkaiko egoiliarren familiartekoak batzen dituen taldeak. Eta sindikatuak ere kritiko agertu dira. ELAko arbidez adirazi duenez, azterketa sakon baten ondoren baloratuko du zeheki edukia. Hori bai salatu du edabiden bidez izan duela testuaren berri, baita dekretu egiteko bidean sindikatuari galderak eginez izana. Bestalde, Labek uste du dekretua ez dela nahikoa sektorean dauden beharrak asetzeko, eta Jaurlaritzak alde batera utzi dituela langileen aldarrikapen historikoak. Michelineko zuzendaritzak 1.500 euroko paga eta soldata igoera inflazioarekin lotuta izatea eskaini du. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du. Sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute azken proposamen hau. Hala erabaki dute sindikatuek, ela izan ezik. 72 orduko epea dute zuzendaritzaren lan hitzarmenaren proposamena onartzeko edo baztertzeko. Astearte honetan Michelineko estatuko lantegi guztien ordezkari sindikalak bildu ziren Burgosen zuzendaritzarekin, Lasarte Oriako sindikatuak izan ezik.
Lan hitzarmena negoziatzeko bilera goizeko 11etan hasi zen eta arratsaldeko 8 arte etzen amaitu. Zuzendaritzak 5 proposamen egin ostean, sindikatuek erabaki zuten egindako azkena langileekin eztabaidatzea eta bozkatzea. Azken proposamen horrek 3 hobekuntza dakar. Soldata egoera KPIa lotzea, 1.500 euroko paga lan hitzarmena sinatzeagatik eta team building jardunaldien desagertzea. 72 orduko epea dute langilei proposamena aurkezteko, eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Ostiral honetan erantzun bat eman beharko diote zuzendaritzari. Michelin enpresak dioenez, hau da egingo duen azken proposamena. Bestalde, sindikatuek lan hitzarmena onartzen ez badute, ekainerako aurre ikusitako greba egunak aurrera eramango lituzkete. Hau da, ekainaren 19 eta 20 Michelineko lantegi guztiek greba eguna egingo lukete. Eta Lakuako txostenen arabera, Zaldibarko zabortegiak ingurumen arrisku larriak ditu. Txosten tekniko arabera, egungo segurtasun faktorea 1,15 da, oso txikia. Aldi baterako estalki artifizial bat berehala egitea proposatzen da, behin betiko zigilatzea egin arte. Eta orain, Debara egingo dugu salto Udalerriko lankidearekin bat egiteko. Abiadura handiko trenari lotuta Sánchezek uztailaren batean hartuko du Europako Batasuneko Kontseiluko presidentetza bozetako kanpaina aurrea martxan dela. Testuinguru honetan Urkulluk Sánchezi eskatu dio Atlantikoko makroeskualdea lehenesteko. Zein helburu du Jaurlaritzak? Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk beste urrats bat egin du Atlantikoko makroeskualdea sortzeko presio egin asmoz. Espainiako presidente Pedro Sánchezi gutun bat bidali dio eta bertan lehendakariak eskatu dio ahalegin guztiak egin ditzan Europar Kontseiluak urte amaitu aurretik proiektua onar dezan eta Europako batzordeak lanari ekin diezaion. Lehentasunezkotza jotzeko arrazoietako bada Hego Euskal Herriaren eta Europako iparraldearen arteko trenbide eta energia konexioa indartzea. Frantziak abiadura handiko trenaren Euskal Herrikoaren iparraldeko lotura 2052 arte atzeratu duen honetan. Gogoratu dezagun Pedro Sánchezek uztailaren batean hartuko duela Europar Batasuneko Kontseiluko presidentetza 6 hilabetez eta Urkulluk helburutza du agintaldiaren agendan makroeskualdea kokatzea. Entzun dezagun. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromisoa Europar erakundeen aurrean. Bestetik Europako batzordeak eta Europa Nostra erakundeak Debako zubiaren birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela iritzi eta ondarearen arloko saria eskaini diote. Irailaren 28an banatuko dituzte sariak Venezian. Zer da zehazki saritu dutena eta nola dago zubia orain, Udane? Europako batzordeak 2002an sortu zuen ondarearen Europako saria eta helburutza du ondare arloko proiektu ekimen eta pertsona baliagarrien lanak balioan jartzain. Justo urten aukeratutako saridunen artean dago, hemen atzean dugun Debako zubiaren birgaitze proiektua
eta hau bera 1876 urtean eraiki zuten, baina 2018an izandako arazoen ondotik egonkortasuna galdu eta pasabideko zirkulazioa ixtea erabaki zen. Hori hala, Gipuzkoako Foru Aldundiak hartu zuen ardura, zubia birgaitzeko proiektuaren ardura hain justu. Hala, lehen fasean zubiari eustea eta oinezkoen pasabidea bermatzea zuten helburu eta horretarako egitura bat ezarri zuten. Behin hori egonkortasuna bermatu ondoren, hurrengo helburua birgaitze proiektuarekin abiatzatzen eta horretarako 19. mendeko zubien erekuntza teknikak aztertu zituzten eta hona hemen zubia behin amaituta, obrak amaituta, hauxe da, emaitza goizan goizetik jende mordoska ikusi dugu zubiaren alde batetik bestera igarotzen. Europako batzordeak eta Europa Nostrak Debako zubia birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu eta Debako zubia birgaitzaren proiektu aukeratu dute Europako ondarea 2023 sarien irabazletako bat izateko. Saridunek 10.000 euroko dirusaria jasoko dute eta Europako ondare sarien ekitaldian omenduko dituzte irailaren 28an, Veneziako Palazzo del Cinema aretoan. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan. Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Harik eta 1876an Antonio Cortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Harrobitik datorren kare harrizko egitura horrekin. Kare harrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsoaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea. Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren. Azkenik gangak desmuntatzea erabaki zen aldez aurretik harlandu bakoitza zerrendatuz erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berreraikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Bestalde politika esparrutik udalak osatzeko 3 egun bakarrik gelditzen dira eta azken akordioen zain gaude. Alkatetzek aldaketak izan ditzakete, hainbat alkate aldatu daitezke eta kasurako Deba. Izan ere Elkarrekin Podemosen tokiko plataformak jakinarazi du EAJaren hautagaiari emango diola botoa eta era horretara EH Bilduren alkatetza kenduko dutela. Ez da hala Udane? Deban EAJak gobernatuko du orain Deba plataformaren babesarekin. Orain Debak EAJaren hautagaia babestuko du larunbateko investiduren eta beraz Debako alkate berria Alazne Txurruka jeltzaleen hautagaia izango da. Gogoratu behar dugu maiatzeko hauteskundetan EH Bildu eta EAJ parekatuta egilditu zirela 6 zinegotzirekin, baina EH Bilduren kasuan soberanistek 102 boto gehiago eskuratu zituzten. Une horretatik aurrera negoziaketei ekin diete 2 alderdiek. Bada, orain Deba plataforma 2023ko udal hauteskundetan sortu da, Elkarrekin Podemosetik gertu, baina jeltzalen alde agertuko dela. Orain Debak jeltzalen alde egingo duela ikusi ostean Elkarrekin Podemose jakinarazi du ez duela loturarik erabaki horrekin eta beraz ez duela akordio hori babestuko. Hori horrela, gauzak horrela, orain Debak EH Bildurekin eta EAJarekin egindako negoziaketen ostean Alazne Txurruka jeltzalea babestuko duela adierazi du eta beraz EH Bilduren orain arteko alkate Gilen Garzia ordezkatuko du Txurrukak. Aste hauetan zehar, orain Debak eta EAJak akordioa sinatzea lortu dute eta beraz prest daude larun batean ekingo dioten udal gobernua partekatzeko. Udane agurtu eta Nafarroara joko dugu izan ere, azken euriteen ondorioz Nafarroako landatze eta uzten egoerak pixka bat hobetu badira ere, jasotzeko zegoen zekalen uztak galera handiak izan dira.
40.000 hektaria izan dira kaltetuak. Nafarroako Zekale uztaren puxka handi bat galdu eginda udaberrian ukandugun lehorteagatik. Galerak 40.000 hektariatan izan dira, horietatik 14.000 herriberan, 8.800 erdikaldean eta 7.000 lizarraldean. Herriberan amaitu da egindako lursail guztien peritazioa eta batez besteko gariaren 80% eta garagarraren 70% kaltetu dira. Une honetan, arreta udaberriko eta udako kanpainen egoeran eta bilakaeran jartzen da. Tomatea, kalabazina edo babarrun berdea erraterako. Baina baita, udazken neguko barazkien kanpainan ere. Uztaian eta buztuan landatzen hasten baitira, brokolia, azalorea edo orburuak bertzeak bertze. Finitzeko erran beharra da, azken euriteek nabarmen hobetu dutela bazka eta larre erabilgarritasuna Nafarroako iparraldean. Eta hortaz, bazka kanpaina ona espero da. Bestetik, bart gauen izandako Luiziarengatik itxita egonda N121 errepidea Donesteben. Luizia goizaldeko 3:30 izan da 53. kilometroan zehazki. Lur jauziak 3 auto harrapatu ditu eta zaurituarin bat utzi du. Errepidea dagoeneko irekita dago ibilgailu guztientzat. Luizi baten ondorioz, N121 errepidea, Iruña Behobia errepidea, ia 4 orduz itxita izan da bart Donestebe parean. Errepideko 53. kilometroa erabat itxita izan dute, goizaldeko 3:30 bidean izandako Luizi baten ondorioz. 3 ibilgailu harrapatu ditu eta lagun bat arin zauritu da. Ura Donestebeko osasun zentrora eraman dute. Errepidea goizeko 11etan ireki dute berriz ibilgailu guztiendako. 7:30 2 norazkoetan ibilgailu astunendako itxita izan ondoren. Foruzaingoak eta SOS Nafarroak Twitterren paratu duenez ibilgailu astunak A15 errepidetik Leitzarango autobidetik bideratu dituzte. Gogora dezagun N121 errepidean Nafarroako errepide sareetan arazo gehien eman dituen errepidea dela. Egin zutenetik, birmoldaketa unitz behar izan dituelako eta oraindik ere, hobetze lanetan ari direlako. Bestetik, Urdaibaiko Guggenheim proiektua bertan bera uzteko eskatu dute. Guggenheim Urdaibai Stop herri mugimenduko kideek informazio falta dagoela salatu dute eta egitasmoa eteteko sinadurak biltzen hasi dira. Zertara jokatzen ari den administrazioa, baina administrazioaren gandik ez gabiz inolako erantzun garbirik jasotzen. Inork ez dugu ulertzen olako eremu babestu batean, horren beste babes lege dituenean, ze ez dira bat edo bi. Kontutan eduki behar dugu, mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan eta autonomi mailan egunean dauden legeak babesten dutela ingurumen hau. Eta badirudi legeak egiten ditugula, eta arro sentitzen garela legeak egiten ditugunean, eta telebistan agertzen gara lege horiek sinatzen eta aurkezten, baina gero ez ditugu errespetatzen. Eta orain Frantziara egingo dugu salto izan ere, Korsikaren autonomiari buruzko negoziazioak azken txanpan daude dagoeneko. Orain begirada guztiak datoren uztailaren 14an daude jarrita. Emmanuel Macron Frantziako presidentea egun horretan baita konstituzioaren eta erakundeen erreformaz aritzekoa. Aukera ezin hobea hortaz uhartearen estatus berria aipatzeko. Egun horretara begira, ia 5 asteko epean pisuzko zenbait gertaera daude aurreikusita. Batetik, Korsikako asamblearen delibero bat, hilabete honetan, zeinak zehaztuta utziko duen zer nolako autonomia eskatuko dioten Parisi. Bigarrenik, Gerald Darmanin, Frantziako barne ministroaren bizita bat, hilabetea amaitu horretik, eta hirugarrenik estatus berriaren proposamena Macroni eraraztea. Azken hori uztailaren 14a baino egun batzuk lehenago egingo da Darmaninek azaldu bezala.
Eta gurera bueltatuz, aurren aisialdia euskaraz bermatzeko exigitu dute Gasteizen. Bertako 18 ikastetxeetako guraso elkarteek eta hizkuntz eskubideen behatokiak salatu dute aisialdiako eskaintza ez dela beti euskaraz bermatzen. Instituzioei neurriak hartzeko galdegin diete. Eskola eremua zarago, etorkizunean jendarte justu eta berdinzaleago bat eraikitzeko administrazio publikoetatik bermatu beharreko neurria dugu. Zer esanik ez, gure eskaera erakunde publikoi zuzendu diegun arren, aisiari lotutako eskaintza azpikontratatu edo ekintzak antolatzeko diru laguntza publikoa jasotzen duten enpresak ere barne hartzen ditugula. Baina dagozkien erakunde publikoek eremu pribatutik egiten den euskarazko eskaintza sustatzeko betebeharra dutela ere gogorarazi nahiko genuke. Eta bide batez, baliabide digitalak edo ikusentzunezko euskarazko baliabideak ere sustatu behar dituztela aldarriketu nahi dugu. Eskerrik asko. Eta kulturarloan azken arrok jaialdiaren 21. edizioa ostegun honetan iritsiko da Gasteizera. Iggy Pop, The Pretenders, Rancid, Lucinda eta Eldrogaz izango dira oholtza gainean besteak beste. Gainera, aurten lehen aldiz, kilometro zero gastronomia eremu berria izango du jaialdiak. Horrez gain, Andra Maria Zuriaren plazako doako kontzertoi esker, hiriaren erdigureraino iritsiko da musika ostiral eta larun batean. Lerro artean irakurtzen dena ez da bai da esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori espada dena ez dudana zidatzi. Bestetik, osteguna Rock Vital Fest jaialdiak rockez beteko ditu Gasteizko kaleak ostegun honetan. Jaialdiak aukera emango du Gasteizko rockaren asteaz gozatzeko kartel erakargarriarekin, arratsaldeko 7:00 aurrera Andra Maria Zuriaren plazan. Ekitaldia Vital Fundazioak eta Araña del Rock Kultur elkarteak antolatu dute. Kontzertuetarako sarrera doakoa izango da eta horrela ongi etorria emango zaio Gasteizko rockaren asteari. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain gaurkoan Asier Etxenikerekin egin dugu hitzordua. Hezkuntza plazara ekimenaren kidearekin.
Jada 12:30 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Asier Etxenike, Hezkuntza Plazara ekimeneko kidea. Ondo etorri. Ondo, eskerrik asko. Eta horixe ez, gaurko honetan hezkuntza legea bera izango dugu hizpide. Hortartean ez, badirudi proiektuak beste langa bat gainditu duela ez, azken egunotan batzordean izan diren elkarrizketa eta tira ez, norbanako, zein eragileen ekarpenekin, oraindik ostiralera bitartere hor bada ez, tarterik, tira, eztabaidatzeko eta ekarpenak egiteko ez dakit, egunotako bilera hauek jarraitzeko astirik izan duzuen, zelonako valorazio egiten duzuen bilera hau ez? Bai, egia esan, zaila da ez, guztiari jarraipena egitea, izan ere, pare bat ibastez luzatu da, eta batzorde horretatik aditu asko, eragile asko pasa gara, eta, ekarpen potente askorekin, ez? Eta oso interesgarriak ere, horietako askok, beste batzuk, nolabait, hasieratikan esan daitek ere, kontrako jarrera batean kokatu dira, baina esango nuke hori, berez badaudela, elementu potenteak, ekarpen potenteak, eta orain nolabait orain arteko prozesua, jarraipena egin diogunok, ikusi ditugula, hainbat gora bera, momentu batzuetan adostasun gehiagorekin, beste batzuetan adostasun gutxiagorekin, baina orain dikan ere, prozesu hori ez dela amaitu, eta orain mahai gainean jarri diren ekarpen guzti horiekin, nolabait, jarraituko dugula ekarpen horiek egiten, ahalik eta, guk Hezkuntza Plazaran hasieratik esan dugun bezala, ahalik eta legerik onena eskuratzeko, jakitun, ari garela eremu batean, zentrala dena guretzat, hezkuntza eremua herri baten berreraikuntzarako eta bar, zentrala den eremu badela, eta horra adostasun zabalak eskuratu nahi balin badira, eta ez askotan alderdiei edo eskatzen dieguna, interes partidistetatik arago joateko, eta adostasun zabalak eta ez egotea legislatura batetik bestera halako legeak aldatzen, horrek eskatzen du, nolabait guztiok nahiko genukeen legerik onenaren parte horretatik edo, nolabait minimo komun batetara iristea eskatzen dugu, orduan guk horretan kokatzen gara, eta ahalik eta legerik onena edo eskuratu nahi horretan, baina, konstiente izan da ere, zein den nolabait, indar harremana, bai soziala, bai politikoa. Gainera izan diren batzarretatik, ezkesan nagusiak bai etorri dela lotuta segregazioaren aferarekin, euskararekin eta baita ere publikotasunarekin, aipatzen genuen ez, nola oraindik ere bidea baduen egiteko legeak ala ere ez, hildo hauetan bere orokorran jasotzen denarekin ez, zer etorkizun espero dezakegu? Aipatutakoa, nik uste dut, gora bera ezberdinak egon dira, kritika edo jarrera ezberdinak ere bai, batzuk oso hasieratik erabat kontra kokatzen direnak, baina nik uste dut beste alde batetik ere, prozesu guzti honetan eta ez bakarrik legearekin, ikusi direla, segregazioaren eremua, matrikulazioak eta bar, gora bera batzuk, baina nolabait hobekuntzak eta ekarpen horiek badoazela neurri batean edo jasotzen, publikoaren eremuaz edo, aipatzen desuna, eta, zor gure ikuspegitik, eta nik neu, eskola publiko bateko kide izan da, uste dut evidentea dela, badagoela, egon dela, azkeneko urtetan, halako utzikeria bat, sare publikoaren inguruan, badaudela hainbat desabantaila, sare publikoa bera nola dagoen antolatuta, oso modu vertikalean, zentralizatua, burokratizazio maila oso altu bat, sentimendu hori hor dago eta palpablea da, horretan mugitzen garen guztion partetik, baina hori nolabait da egungo markoan, egungo legeekin sortutako egoera bat, hortaz, gure diagnostikoa hori izan da, argi daukaguna da ezin dugula termino berrinetan mantendu, eta horregatik nolabait lege proposamen honetan ere bai ekarpenak eta hori hobetzen joateko gure asmo guztia kokatzen dugu, eta horretarako guretzat konfigurazio berri oso bat ekarri barko luke, lege honek eskola publikoari ere bai beste posizio bat emango diona, eta nolabait
irudikatzen dugun eskema horretan, ez? Nolabait geroz eta komunitariagoa izan hezkuntza sistema, geroz eta publikoagoa izango da ere bai, zentzu horretan. Orduan, uste dugu, termino honetan beharrezkoa dela, lege berri bat norabide horretan joango dena, eta lege proposamen honetan badaudela jadanik euskarri batzuk norabide horretan urratsak eman ahal izateko. Bai, ez da gero kaletan ikusitugun protesta gehienak behintzat ez, sarearen publikotasun horrekin lotuak izan direla asko eta asko ez, azkenak behintzat ez, Euskal Eskola Publikoa Zahar, plataformak ditutakoak ez, azken iragan hasteko protesta horretan bestak beste ez, lege honek sistemen ahultzea, publikotasunaren sistema hori ahultzea karriko duela, ez, hailen du zen hormezuen, hartan nola errepatu duzu permiso hori ez, haian esan dituzunetik tiraka? Bai, guretzat, publikotasunaren inguruan ere bai, inkluso eredu ezberdinak irudikatu ditzakegu, ez, hori nola ulertzen dugun, eta esango nuke, aipatutakoa gaur egun daukagun eskema legalarekin, EAen dagoen hezkuntza legea nolabait, eskola publikoaz hitz egiten du, eta hori 30 urtetan ekarri duena da gauza batzuetan mugimendurik eza, ez? Nolabait matrikulazio datuak hartzen bali ditu azkeneko 30 urtetan, ehuneko 50 mantendu da, eta ekarri du ere bai gaur egun eskola publikoetan daukagun errealitate hori, ez? Hori, eta beste gauza asko ere bai. Hortaz, nolabait gauden leku horretan mantentzea guretzat horregatik, ez daukera bat, ez? Hobekuntzak behar ditugu, lege berri bat behar dugu, nolabait hori ere bai indartzeko, eta inkluso sare publiko hori nahi bada beste termino batzuetan, beste ezaugarri batzuekin ere bai, inkluso indartzeko, ez? Zor, konfigurazio berri guzti horretan guretzat badaude tresnak. Zentzu horretan gainera plan pilotu bat galdegin duzue ere ez, zergaitik? Guretzat bada esaten genuen, ez? Legea bada tresna bat, baina tresna honek bakarrik, inkluso legerik honen alortuta ere, bera bakarrik ez du ekarriko hezkuntza sisteman eta gure herrian behar dugun eraldaketa hori, ez? Eta hor, adibide bezala askotan jartzen dut D-eredua bera, ez? Gaur egungo sisteman, 3 hizkuntza ereduen arabera dago nolabait arautua, baina gailendu egin dena da D-eredua, ez? Baina D-eredua gailendu da, ez legeak horrela esaten zuelako edo gobernuaren hezkuntza politikak horretara bultzatu delako, baizik eta euskalgintza eta herrigintzan, hezkuntzagintzan ibili diren sektoreak, gurasoak, irakasleak eta bar, horretara bultzatu dutelako, baina realitatea beste bat izan ziteken ere bai, izan ziteken A eredua indartu izana 30 urte hauetan. Hortaz, kasu honetan ere bai, gure ustez, legeak oinarri minimo bat jarri behar du, baina gero ezinbestean gure ikuspegitik, bai hizkuntza gutxituagaren aldetik, bai herri bezala termino nahi balin bada hori, eskumenen ikuspegitik eta bar ditugun aukerekin, ezinbestekoa da impulso sozial hori eta administrazio publikoaren aldetik ere bai erantzukizuna, aurrera urratsak ematen jarraitzeko. Eta horretarako aipatzen genuen, pilotaje horiek guretzat bada urratsak ematen hasteko tresna bat, zergatik legeak ez duelako errealitatea aldatuko egun batetik bestera, eta ez du nolabait magia eragingo, ez? Hor, martxan jarri beharko dira tresna berri horiek, eta horrek eskatzen duena da, baliabideak jartzea, administraziotik ere jarraipena egitea pilotaje horiei, ebaluazioa egitea, eta nolabait hortik ere irakaspenak ateratzea hezkuntza sistema guztiarentzat. Orain arte, bereziki, neurri horretan ere bai, hezkuntza publikoaz, hezkuntza publikoaren barruan bereziki eraginda, euskalduntzean edo nolako elementuetan, baina lege berriarekin nolabait hezkuntza sistema osora hasiko gara interpelatzen, eta horretan, eta bereziki euskalduntzearen eremuan, erronka oso potenteak dauzkagu. Hortaz, irakaspen horiek eta pilotaje horiek hezkuntza sistema osora zabaltzea ere erronka bada, eta orduan hor urratsak ematen hastea gaurdanik ezinbestekoa da.
Izan ere aurrera begira ez, hizkuntzarekin lotuta zeintzu dira erronka nagusiak eta nola heldu altzaie ez, pilotaje horretan ardatz ezberdinak markatzen zenituzten ez, garrantzizkoenak behintzat, hor bai hizkuntza proiektuak aipatzen zenituzten. Bai, hor guretzat bi maila edo egon daitezke, ez? Batetik ikastetxeetan diseinatu eta garatu beharreko hizkuntza proiektuak, eta hor nolabait bada ikastetxeen ardura parte bat, baina ez bakarrik, ez? Hezkuntza sailak ere bai, horren garapenean laguntzan, baliabideetan eta bar, erantzukidetasun partekatua badago, eta hori guztia bada momentu honetan, eta lege honen logikan edo esango nuke, hezkuntza sistema osora parte zabaltzen den politika bat, ez? Eta hori guretzat ja bada salto bat, ez? Orain arte ezagutu dugun errealitate horretatik. Baina hori, gaineran gure ustez, indartzen da udaletako hezkuntza kontseiluen planteamenduarekin, ez? Azken finean, askotan esan da, eta euskalgintzatik eta hezkuntzatik ikusita euskalduntze prozesua nola joan den, eremu honetan eskolak bakarrik ezin du. Eta orduan, eskola bakarrik ezin badu, hori indartuta behar da ere, eskolatik kanpoko bestelako eragile, udaletatik hasita, baina baita ere herrietan, aisialdian edo beste eremuetan lan egiten duten bestelako eragileekin. Orduan, nolabait, hori guztia, eta legean barne biltzen da, bai hezkuntza kontseilu horietan, eta baita ere herri kurrikuluma edo herri hezkuntza proiektuaren logika horretan. Orduan, guretzat, euskalduntzean bada, bat ikastetxeetan eta hezkuntza sailaren ardurapean garatu beharreko ikastetxeko hezkuntza proiektu horiek, baina baita ere herrian herri, herri bakoitzean tokian toki garatu beharreko herri kurrikulum edo herri hezkuntza proiektu horiekin. Izan ere, egin batean ez, lege proiektua bai barne biltzen duela aukera ez, udalerrietan, dauden eskola ezberdinen arteko batzordeak eratzarenak, aipatzen zenuen ez, alde batetik horrek hizkuntza proiektuekin lotua duen garrantzia, baina hala ere importantzia badu beste ildo batzuetan eragiteko. Bai, esango nuke ez dela ikastetxen arteko elkargune bat, ez dela herri batean, hezkuntzaren eremuan, formala eta ez formala, eta euskalduntzaren eremuan eta bar, ardurak dituzten guztien topagune bat, ez? Eta nolabait, ikuspegi sistemiko eta integral batetik, eremu horri nola eragin pentsatzeko eta politikak hartzeko eremu bat, ez? Eta horregatik aipatzen genuen, bai izan daiteke, segregazioaren gaiari heltzeko, euskalduntzearen gaiari heltzeko, aisialdi o berdintasunaren eremuaren gaiari edo heltzeko, hor eragile eta interes ezberdinak guztion artean lanketa, herri ikuspegi batetik lanketa bat egiteko, ikuspegi bateratu bat ateratzeko, eta hortaz modurik, gure ustez, askoz modu eraginkorrago batean eremu horietan urratsak emateko. Gero bestaldetik aipatzen zenuen tarteka euskal kurrikuluma berritzeko behar hori, ez? Kasu horretan zein dugu egoera gaur egun? Bueno, kurrikulumaren gaian, hor, adituekin eta auki ditugun elkarrizketetan eta bar, badaude ere ikuspegi ezberdinak, kurrikuluma bera gaur egun nola ulertzen den, edo 2006an diseinatu zenean nolabait eskuartean eragile ezberdinek eta bar garatu zuten euskal kurrikulumura, hor aldaketak egon dira, hori ulertzeko moduan, baina argi daukagu nolabait kurrikulum hori Euskal Herrian kokatua egon behar duela, euskal kultura ardatz izan behar duela, eta abia puntua hemen izan behar duela. Gero mundura zabalduta, baina nolabait hemengo realitatetik eta hemengo inkluso aniztasunetik ere bai erantzunak eman behar dituenak. Hortaz, hor, gure ustez, badaude elementu asko, eta kasu honetan EAEko lege batetaz ari gara, baina hori gainditu beharko lukeen plantamendu bat izan beharko luke, euskal kurrikulum hori, eta horretarako, badaude hor ere bai esperientzia ezberdinak eta dinamika ezberdinak, EU-tik hasita, eusko ikaskuntzatik hasita, da bar, bide horretan,
norabide bat, kokatu dezaketenak, eta gure ustez egokia izan daitekeena eztabaida horretan. Hontaz ere aritu zineten gainera Martin Ugalde foroan bertan, orain gutxi ez, hor bai euskal kultura eta euskaraz batez ere, zentzu horretan zer ideia nabarmendu ziren, ez, esaten zabiltzanen ildo horretan? Bai, hor, legera etorri eta berriro nolabait, dago, ez, gauza bat euskalduntzea modu batean edo bestean ulertzeko, ez, soilik hizkuntza baten transmisioan ikuspegitik, edo azkenean hizkuntza eta kultura bat delaren ikuspegitik, ez? Eta zentzu horretan, uste dugu guk bigarren modu horretan ulertzen dugu noski, eta horretan, legean ere ekarpenak eta egingo ditugu hori hobetzeko, ez? Ez dela soilik gure eskolak, ez direlako hizkuntza eskolak, ez? Bada, hizkuntza, kultura eta beste balio sistema oso bat ere garatzeko guneak, eta horretatik, hor ere, ekarpenak eta zehaztasunak egin behar ditugu lege horretan. Gero gainera ez, lehen ere aipatu zunola, esaterako ez, euskal kurrikulumaren baitan eta barrain bat aditu ezberdinekin izan zareten, plan pilotua bera aurkeztu zenutenean, hortaz zein zenutenean, baita ere ez, aipatzen zenuten asmoa bat zela ez, bilera erronda bat astea ez dakit hori zertan den, edo helburu horrek nondik doazen? Pixkat lehen esan dakoaren aritik, ez? Gure asmoa da, legea bai eta legea aliketa honena eskuratzea, baina nolabait urrango fasean kokatzen balin bagara, eta nolabait konfigurazio berri horretan nola eragin eta nola eraman hezkuntza sistema hau, gure ustez izan beharko lukeen helmuga horretara, ez? Orduan, alde horretatik, harreman ezberdinak eduki ditugu, dagoeneko egiten ari garen proposamenetan, legeari begira ere bai, beharrezkoak ikusten ditugun zehaztapenak eta horria fruitu bat edo ematen ari dira, eta gero aurrera begira, azkenean lege hau tramitatzen den bitarte horretan, nolabait kanpora begira esan dezagun, gauzak ikustaraztea zailagoa egingo zaigu, azkenean legean eztabaidak neurri handi batean dena eramaten duelako, baina lanketa egiten ari da norabide horretan, ez? Herriz herri ere bai, aurrerantzean, pixkat elkarguneak sustatu, indartu, eta hortik, gure ustez, hurrengo hamarkada behintzat, hezkuntzan eman beharreko eraldaketa ikuspegi horretan, oinarriak jartzen, eta eraldaketa horretan urratsak ematen hasteko lehenbailen. Hasieran gainera aipatzen zenura asmoa baden eragitea, ez, alderdien arteko hika-mika horietatik harago, edukian bertan eragitekoa, hain zuzen ere, eta zentzu horretan ez, oraindik legeak berak egiteko duen bide horretan egiazko zerra, aukera ikuste duzu ez, aipatzen genituen hainbat helburu hauek benetan aintzat hartu daitezen. Guretzako agerraldian legebiltzarrean bertan aipatzen genuen, ez? Ikusten ditugu elementu positiboak, baina ikusten ditugu ere bai, elementu positibo horiek benetan aurrera egin ahal izateko, oraindikan zehaztapen batzuk, ez? Behar direla, hasi nola ebaluatuko den, euskalduntze ez, B1, B2 aipatzen da, hori nola ebaluatuko den, guretzat ezinbestekoa hori kanpo ebaluazio bat izatea, eta sistema guztien hobekuntzarako ere akuilu izatea, ez, hor jasotzen diren emaitzak, edo hezkuntza zerbitzua hitz egiten denean ere bai, hor oraindikan zehaztapen batzuk falta dira, horren inguruko kontrolak, eta bar, ez, orduan, hor guk proposamenak egin ditugu, eta joango gara ikusten, guk dakaguna alera horren barruan, nola lortzen dugun edo ez, lege hori bera hobetzen jarraitzea. Eta bukatze aldera ez, agian elkarrizketa osoan zeharrez, bada hor orain galdetuko dizudana, baina tira ez, aurrera begira guzti hauek aintzat hartuz gero ez, zer nolako hezkuntza sistemarekin aurkituko gara hemen? Guretzat hori da, ez, guretzat orain mahai gainean daukaguna da sistemaren konfigurazio berri bat, nolabait ikuspegi publiko eta komunitario batetik indartsuagoa izan daitekeena, sistema deszentralizatuagoa izan daitekelako, parte hartzaileagoa, hezkuntza komunitate ezberdinen parte hartze maila altuago batekin,
eta horrek eragiten du gure ustez nolabait sistema publikoago bat edukitzea, ez? Herritarron eta hezkuntza komunitatearen eskumen edo esku hartze gehiago edukiko dugun hezkuntza sistema oso batekin, ez? Eta gainera orain arte nolabait ituntze unibertsala izan den hori eta horrek ekarri dituen desberdintasunak, mugak, barrerak eta bar, hori lausotzen joango direnak gutxienez, eta behintzat erantzungitasun sozial baten ikuspegitik exigentzia maila altuago bat ekarriko diona, eta beste eremu batzuetan ere bai ikusten hasi garen ere bai, 0-2ko haurreskola patzuergotan doakotasunerako bidea ematen hasi da, gure ustez, orain arte ezagutu dugun hori, hezkuntza sistema hori, hemendik 10 urtetara oso plantamendu ezberdin baten aurrean egon gaitezke, eta gu behintzat horretan lanean jarraituko dugu. Gainera, akordatzen nintzen ez nola ikusi ditugun orain gutxi ere Jaurlaritzaren datuak, etorkizuna begira, matrikulazioak nola jaitsiko diren, azkenean panorama demografikoaren jakitun bagara, zertan hori, eta hori ere ez da edonolako erronka. Ez, horrek ekarriko du, batzuentzat mehatxu bat izan daiteke, eta depende hori nola kudeatzen ere aukera bat izan daiteke, ez? Izan daitekelako, ikasle gutxiago dauden neurrian, ratioak ere jeistea, eta hori aukera bada, hezkuntza kalitatearen ikuspegitik, baliabide gehiago jartzea ikasle bakoitzeko nolabait, ez? Lehen aipatzen genuen horretatik, gehiago behar duenari gehiago emateko. Bai euskararen eremuan, bai bestelako eremu batzuetan. Hortaz, jaitsiera demografiko hori ere, gure ustez, baliatu behar dugu, hezkuntza sistema guztiain kalitatean urratsak emateko, eta publikotasun eredu horretan ere bai urratsak emateko. Ikusi beharko dugu ez, zernolako bide hartzen duen guzti-guztionek, ez dakit zer gehitzerik nahi duzun, ala... Guretzat esan dakoa, ez? Orain dikan nolabait partida irekita dago, orain alderri tokatuko zaie beraien artean jaso diren ekarpenak eta guzti horrekin negoziaketak egitea, emendakinak egitea eta bar, guk norabide horretan jarraituko dugula aldugun neurrian ere eragiten eta ikuspegi kritiko batetik, baina uste dugu ikusita gainera panorama, estatuan ere nola dagoen eta zer etorri daiteken, importantea dela ere bai gure tresnak baliatzea beste hezkuntza sistema bat eraikitzen hasteko. Horixo, honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa hasier, mila esker horrekin tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Eskerrik asko zuek. Eta horrela iritsi gara albisteak ere bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu esataren daudela eskuragarri, beraz ondo izan.